gastu sozialaren, osasunaren eta hezkuntzaren diru partidak murrizten dituzten bitartean, Estatu Espainiarrean gasto militarra pertsona bakoitzeko urtean 700 euro baino gehiago da. Gaur egun munduan, 40 pertsonako soldadu bat dago eta mediku bakar bat 1030 pertsonako. Gerrateak desobeditu nahi badituzu eta zure zergak non erabili erabaki, Ken Mokek lagundu zaitzake. Eragozpen fiskala. Eragozpen fiskal bulegoa martxan jarri dugu. Hemen, errenta aitorpen egile profesional batek egingo dizu inolako kostu barik. Informazio gehiago, eragozpenfiskala.org webgunean edo 6 utz 9 4 6 9 5 9 9 zenbakian. Ken Mok, Bilboko talde antimilitarista.